Javier Alcarazo, Javier Arratsaldeon. Arratsalde ondan hori, bai. Bueno, gaur pilotaleko gozo itxura politia du. Pilota zale asko, hauetako asko gazteak. Eta azkeneko aldiz, zan beharko dugu, puru usai kalanta badago hemen. Bai, ikusiko, gero zelan etorko dizan, ezta? Zer gertatuko Baina, dira? zer gertatuko dira, ze dana dinu hori, nik ez dut itxiko, eta besti epez, eta noken bideoen horri aurrera, ikusiko zelan urtengo den, baina gaurko egune behintzat egun politxe da, eta finala begona nik behintzat karteline hartu da, ezta? Gaueka berapeko gu duzo, Lujaniz, Lujanek minontiz egiten deusakiaz, da ikusiko zelako partidu urtean dauen. 11 tantu egin zizkion osakez. Lujanek Gaubekari elkarren aurka ligaskan aritu zirenean. Asko Estebanen ustez, esan behar da, nahiz eta gaur egun txapelduna Gaubeka den, 8 eta erdiko finalean, 8 kuadro eta erdiaren barruan jokatu zen finalean, garaipena Lujanek lortu zuela, eta esan bezala, baita ligaskan ere elkarren aurka aritu zirenean ere. Orduan, 35 eta 32 lortu zuen garaipena Lujanek, oso joko puntu honean dago Kubarra, gozez etorre da pilotalekura, berak esan duen bezala, ia beti berandu etortzen naiz, baina gaur garaiz etorren naiz pilotak aukeratzera, eta zematen zen benetan gogotxu dagoela Lujan, eta Lujan ikusta beti da gozamen bat, gozamena. Bai. Honek gauza ezberdinak eskaintzen ditu dudaria. Hemen da ikusi petximen ikusiko dabe, honedekon pelota zue ez da ikusi, oinarte behintzet ez da ikusi, horre joten dugu moruen peloti egoitik. Eta dano daki barrez, ondo badator, espektakulu edana, Bai. Iruditzen zait ba, gaur ondo torre dela Lujan, eta hala ere, erne iruditan duzuen mutil honekin. Honek, Esteban Gaubekak ez du segundurik egiten kantxa barruan pentsatu gabe, beti daki zer egin behar duen, ez du primerako eskerrik, baina eskuinez errekurtso ikaragarriak ditu, eta errebesez ere pilota zikin asko ateratzen du bazterretik. Txapelduna da, eta txapelduna izateaz gain urtean zehar ere erakutsi du gaur egungo erreferentziatako bat dela. Bai, momentuz behintzet horre horrien bera da, ezta? Argentinue hor da bil, ezta, justo, baina momentuen ez da bil joku honaz berabe, baina nik bizutatik hortxe da bil joku ez bilo, gondo da biz. Eta esan duzu moruen. Ez teko eskerrik, baina nik uste honek zeo zer egingo abela, behorren entzaiuetan, zeo zer egingo abela, zelan geratu Lujanen sakie eskerra botatzen mutu. Begira, hortzi dituzue uru haundi hoiek, hauek betiko pilotazaleak dira, eta legeak lege dira, eta betetzeko daude, zertarako bestela. Baina kostako zaia hauei demontresko puru horiek albora lagatzea. Horlako asko ikusi hori da Bilboko Deportibon ere, beste inbat pilota legutan bezala, baina gaurko finalarekin, gaurko saioarekin amaituko dira baimenak. 35 da finala, behar den bezala berotze ariketak egin eta gero, lehen da biziko sakea, Esteban Gaubekak egingo du. Zorte izan dezatela, biek. Bai, eta Lujan zentratu da ikusten da, Bai. Gaubekaren lehen da biziko sakea. Hortxe, eipaturikoa. Gaubekaren errebez hori. Iruditzen zait gaur Lujan kantxara atera dela goze ikaragarriz. Goze itzelaz. Itxute bakarrik, ikusten jakota... Bai, izan ere hau bada pilotari bat, egun batzutan nagituta bezala ateratzen dena, edo ez dakite martxa lasaiago batean. Bai. Gaur berriz, berotzen ari zela ere zartada ikaragarriak eman dizkio, eta Gaubekak lan nona egin beharko du, honi aurka egiteko hor.
Eta beste gauza bat, gero, bera da bide konfiantza askoaz Lujan, eta horrepe asko zango dugu honako partido bate. Konfiantze pakete eukinez, gero badaki ondo jokatzen da bilena. Badaki minen dileiken asakiaz. Horrek gauza asko diez bana-bana jokatzeko. Peren alde. Pilotari bakoitzak, 5 pilota aukeratu ditu. Gaubekak berak aukeratutako bat hartu du finalari hasera emateko. Eta orain pilota aldaketa dugu. Hau, Lujanen estreinekoa. A ber, zeran hasten Zakaren egin ez batzen duen. Osaka luziaz, ero nik uste dut hasiko dela hor lauter dire bostera eta daten. Hortxe da ba. Hortik errebotean jarriko du. Ba, Duda hundirik gabe. Bi eta huts. Badakizue Vladimir Lujani erritmo handia jarri behar zaiola partiduan. Fisikoki ere duela hainbat hilabete baino hobeto dago. Baina hala ere honi irabazteko ezin zaio bere erritmoan utzi. ez. Eta oin momentuz fisiko tipo ondo da bila, bajatu indapurtxo bat eta... Lujan, eta lasterrean pilota gora. Hortira egin du eta esan behar da Esteban Gaubekaren aldeko asko dagoela gor pilotalekuan. Eta Gaubekak hori inbideu, Aunque eskerrik eukinez, berak errebesaz ondo moldatzen dago. Oso Eta inbideu, peloti topo burrera, botera itxibarik, ze botera asko gatxeu da hori peloti joten. Eta aire topo hor pelotie. Gaubekaren zakea. Zake luzea. Luze egia. Egite zote duen pilotak botea arrastoaren gainean egin. Gara, hortik inguruen izango zan, Baina berak, zemat eta sake luze hauetara, eukera gehiago du peloti aurrien topetako. Eta gainera egingo du sake atera luze eta gero aide jarri. Bai, arre jarri, pelotian ormabizek eroan itxi. Sake laburragoa. Hor aide hartu behar du. Aide ikaragarri ondo moldatzen da Gaubeka. Hiru eta bat. Ederra zakea. Eta berrez ere aukera garbia. Hortzetik, Lujanek ezker horma ikutu eta pilota zabaldu. Gaubeka, barruan da. Ondo. Lujani ez zaio gustatzen, korreka atzera egitea. Ederra, pilotaka da, ederra. Baina, barrutik zabalera zelako harin indoen Lujane bera, pegin be, Bai. Ikusten jako, bai fizikotik eta bai nervioaz. Bai. Begira, hor, erraz mugitu da, zabalera, jakina. Asko mugitu behar du pilota ezkerrez jotzeko, eta beinen harrapatu duenean, zartada hundia eman dio. Saiatuko da. Esteban Gaubeka pilota zabalean jartzen, baina... Ondo, zabalien ondo ipine bituzuz, ze kantxa, nik esango nuke, kantxatik askotara bituzu kanporuzte esertzeko. Lujan. Beren lekutik eta bateko. El propio jarri de pelota zabalean. Gaubeka. Lujan. Ederra, hori ere barroa. Hori harindatoria. Oestuenean gustora. Post eta bat. Enbida, zabalera ondo da joti, baina hain ondo bota bizizu.
Ez ditu narrapose, gero berazten da, espotzu ondo joten zabalera, berazten da dominetan handik. Bai, Han peloti... arriskua dago. Bai, bos Sergien narrapotezu, beti jota, aunque sea amarren ipini biztezu peloti atzi. Arriskua do pilota zabalean jarrita, baina Ez da erreza. Lujan, falta. Zaketik. Orain arte ez Gaubekak eta ez Lujanek ez dute tanturik egin. Lehen da biziko falta. Hauxe du. La Habanan jaiotako pilotariak. Horatu munduko txapeldun izan zen. Richard Gonzalezekin. Denak harri eta zur utzita gainera. Zakedarra. Gaubekak huts. Gaskilotako izan da. Gaskilotako pilotakada izan da. Bazirudien azkenean barruan izanen zela, baina ez tala izan. Eta nahiko zaile zake txarra mandu, eramandu. Eta quedatu intxako, baina... Lujan ezakea. Butzera. Bezalako kontrola ekon eskarrako orman ipintxeko peloti, Bai. Gero eskerrak ere izaten du hori, Ba. Eskotan, hor. Baina ituzo bata 6 erdido 6-etara, da bestia ituzo laut erdin ituzo. Ezkerraren efektua gainera beti kontrakoa izaten da. Eta hor pilotak askotan irten beharrean tira egiten du. Barru aldera eta aurkari biurri izaten da ezkerra. Lujan ezakea, hori oso antzekoa. Ondo Gaubeka. Ondo. Gaina bada erne. Tanto. Sortea. Eruetiaz nahiko izo, Bai. Baina, atzen nire, urten behondo. Sortea izan du hor Gaubekak, baina sortea ere Nik ustote gaurre... topatu egin behar da. Lujanen nahi duela pelota sokatara. Bai. Eta azeratik alde hundia lortu, bai. Bai. Dabil, baina itzela pelota sokoten. Eta konzentratuta, gogotsu. Vladimir Lujan. Oraindik ikusiko ote dugu gaurkoan bere Ermabiko dotore hori efektu eta guzti egiten duena, nik uste dut baiet ezta. Onina botakutzo. Pilotaleku batean ikus daiteken politxinetakoa da. Pala bat eskutan dela, honek egiten duen Ormabikoa zabalaldetik. Oia, roitu zaba pelota zuen. Kanpora. 8-3. Eta partida ze baino lehenago esan dit gaurre irabazteko gogo berezia baduela, ea Euskal Telebistakok ematen dugun partidu hau Kuban ikusteko moduan 3 urteko alabatxo bat duela eta aritxi nahi diola garaipena eskaini eta gustatuko litzaiokela irabazteaz gain. Ba, nik uste dute... Han ere partida ikustea. Benetako gogoa estorria barrez Bai. eskintzeko. Ikusten jako bai. Egira zezak oraingoan ere, Gaubekak badu trebezia horrelakoak eramaten. Baina hau ez du eramaterik izan. Bigarren tantoa sakez. Lujanek. Oraingoan zabaldu, kanpora. Larrei. Eitxo eman dio, Larrei. 4-9. Eta hor beste kontua izan daiteke Javier Carazo. Esteban Gaubekak Lujanen lenda biziko kolpe hori usten badio. Hau da 9 eta 4 Makagoia 4-9. Gaubekak bere onera ekartzen badu partidua eta bere jokoa egiten badu Erne berarekin. Bai, bera peligrosu da. Niztako Gaubekak hori bideu. Ez dikela zuen Lujan aurrera. Eta partidu erdire honetara pare bat irutanture juten bada... Bai. Bai, fizikoki gehiago helduko dio, seguruenik. Horri ba. Gaubekak Lujanek baino. Eta beraz, horregaitik tantu hauek dute
hainbesteko garrantzia. Ikusi nun jartzen den Lujan, Gaubekak zake egiten duenean, Gaubekak zake goxo-goxoa egiten du, baina Eurreatu inda Gaubeka, ez du, bentzo pasako zunik eta betu, zelago zartazu mozon pasabitu goitik. Bai, gero egan egin du, zutak. Guk behintzatala esaten dugu, ez da, zuek nola esaten zuen, guk pilota jetxi beharrean goiaz egiten duenean. Eskapari gorutu izo. Bai, guk egan egitea esaten dugu. Eta palaz pasatutako pilota frontizen jarta zaila da. Lujan, aurrera joan da. Txapapera. Pixkat berandu llegatu da. Bai. Behar zuena dio, pixkat beranduago iritsi da eta horregaiti joan zaio pilota. Txapapera. Lautanturen aldea marka gailuan eta dut egokionez estuago Falta, hori da. Ez? Arruan Esazik bien, Bai, baina nik uste dut eman dion efektuaren ondorioz frontizean pixkate gora egin duela. Gora egin dugu, bai. Igual, hori zaki gure barik egin duten, Pentsako da, haber horta xigota. Mira, ematen zuen falta garbi-garbi ezagos. Baina hor pixkat gora egin du, arrastoa gainditu du eta bai, hor zalantzarik ez dago, pilotak gainditu egin du arrastoa. Eta zorteri dago, kionez? Hobeto xo David, Bizkaitarra, Kubakoa baino. Horrengoanez, hori pilota garbia da. Berentzako horre pelotak garbi zizu. Eta sarretzen pentsa nongo da, amaitzi guruko dau, ormabitzi gota, baina ez da erreza hortik ormabitzi gotaten be, Nik uste, besterik gabe gaizko duela. Gaizki jodo, baina bera jugadi gotaten funda. Amaik eta zazpi. Eta berriz ere pilotaren bila dabil Vladimir Lujan. Ez ditzenek herria honek pilota hotzak ateratzea. Pilota hotza eta astuna bera bakarrik mugitzen duelako. Aukeratu beharrekoa. Lujan. Tanto. Gaurrega pentsatu du zabaldu bingo zela. Eskertzen tanto hori da. Bai, horixe da. Txokola bota dut eta izuna juen. Eskerraren tantoa horixe da. Eta aipatu dizugu Ligaxkako partidan 35 eta 32 irabazi zuela Lujanek. Orduan 11 tanto egin zizkion sakez eta dagoeneko 3 egin dizkio. Gaurko finalean. Berandu xamartxo bai egu da oin behar. Bai, adietzen pilota txarra atzean gelditzeko ere. Da botera hu bai, bera botera eurrien ondo juten da. Begira. Goikoitxe joten da ondo. Hor, aurrera egin du. Baina berandu ailegatu da. Bote lasterran ere propillo moldatzen da mutila hau. Baina horrengo ezin eraman. 9 eta 12. Zaki horrata temutzo 12 erdire, horti joen bida, Bai, gero jo bakarrik ez, gero aida kendu behar da. Kenduen bida. Eta horixe Lujanek egin nahi zuena. Hortik frontiz erdian jartzea Lujan bezalako pilotari batentzat ez da inzaila, baina gainera kendu egin behar zaio aidea. Aide hartzeko aukera. Gaueka ikusten du, garbi berak zaki atzeratzen doi, Gora. Ez?
Horre de berandu, Lujan, horre de berandu, baina eraman. Eta txapapera gaubekak. Aukera bikaina zuen ba. Bai. Horre, tantutxo gondoa atoz, Lujanentzako. Eta horretan txedabil okerren. Bai, Kubarra. Irula pelota errezako utzen joz, gaubeka berape, Bai. Amairuta bederatzi. Lujan. Pasa, Luzegi. Ea bigarren aleginean. Zer egiten duen. Atea du. Errebez zeraman. Ubekak. Hortik eskuinez. Eman beharrekoa du. Hor. Buelta dirazi du. Buelta eskatu du. Baina ez omongo buelta. Tanto izango da. Ez dio, omongo ez. Ez diote buelta eman. Egia esan, traba egin dio, baina berak pilotari kolpea ere bota dio, eta ba ez dakit zer esan, Javi, ez dakit hori buelta eman beharrekoa da. Nere ustez, ez diote emango, baina hori buelta eman beharrekoa da. Eta azene arte onda geldik, Bai. Gero azeneko buelta nahi zo. Bai, ez propio egin diolako, ez nahita egin diolako esan nahi dut, baina hori buelta eman beharrekoa da. Esan pasoko ez buelta eman baden. Ez, patipat pilota ez duelako ikutu berak. Ez. Azteneko ordu arte onda geldik, abere moten badeu, eta gero ba... Horragien egin behartzuna da, kolperik ere ez bota. Geldirik egon, baina hori zaila da. Beraz, 10 eta 13. Eta pilota zaleak. Bidana da, horre... Adi. Horra estantu respentzetan hasi barik. Bai, hori, aztut, segi batera, bestera, alde egiteko dio Lujanek. Berak eskua altxatu du. Ziur zen. Falta berrezkoatu beharko zuela tantoa. Eta hor, ez da behidetxoa, epailearekin. Epaileari ala iruditu zaio eta ala beharko du. Dice que porque lo hice así con la bola. Amar eta mairu. Gogoratu Euskal Herriko buruz buruko pala txapelketaren finalean garela. Bilboko Deportibon iaz garaipena gaubekak lortu zuen Argintzako aurrelariak. Gaur Arerio gogorra du aurrean parean orain Garrazak egin da. Usten luzea eskarra ikutu eta gero eraman Lujanek eta zabaldu eginda, hor Lujanek tantoa jokatzeko aukera guztia du. Ia ezinezkoa delako Lujanek duen golpearekin pilotori errebotean ez jartzea. Amalau eta mar, eta ikusi zazuen. Nola astintzen duen pilota. Pilotari honek. Nik uste guztietan abiadurarik handien horrek ematen diola. Rekaldek ere ezkerrez handia ematen dio. Baina total desberdin edi. Bai. Batak goitik emotuz hor... Zan daiteke Rekalde klasikoagoa dela. Hone berriz goiti bera ikaragarria ematen dio. Zan, partidua bukatu eta gero eskeniko dizuegula Rekaldek bukatuko duen partidua, eta hasi itxura duen horrek ere justo Argentinerra galanekin. Turkia, Torre eta Rekalde. Bikote ona, Bikote ona eta hirukote ona. Gaur urtea bukatzeko edo besta hundia jarri nahi izan dute Bilboko Deportibon. Eusko Baskeko enpresakoek eta
bai lortu ere. Hori errebotean da pilotari. Etorriko den, hori beste kontu bada, ez etorriko ez. Amasei eta Mar. Gauzak erraz egite hori da, Javier. Bai. Sakea ondo atera. Zerako sakita zuen. Gero erraz iritsi eta hemendik. Hori da, gozamena hori. Ez da bile, horma bize bota eta... Hori nion ez duk jakin gure olako gauzerik. Ez. Gero txu partidu horrela doi nien, bai baina oinez. Tufan, goiti bera, txapara. Horre gutun da zela. Duen, Eta ze amorru hartu duen pilotak txapa jo duenean. Motivazio ikaragarria du gorko honetan Lujanek eta hori kantxan ikusi egiten da. Zake luze egia. Gaubeka. Maika eta Amasei. Ez oitxe bihar, gaueka, kontxen bideu ze... Bai. Tantutxo batzuk eta hortxe urri nibili. Haunke nik Lujan ondo ikustot, Pitsi betik eta totuzten itxiko zen. Lujan. Eta be, barrura. Eta gero... Aukerakoa. Horein bai Orbabikoa. Kanpora. Aditxu zama genuen, behitu hasi. Eta ez dauka bota beharri. Ez dauka bota beharri. Berak ikusi dugu, atzera bota eta ondo ibili dela eta... Baina paso egin diez horre burutik. Bai. Hain errezik ikustu. Egia zen aukerakoa zen. Bai. Goi xamarrean jodu. Eta berak ere lagundu dio bajaizten baina... Konturatu da, Gero konturatu da bera. Bai, berandu xamar. Ez dut uste, okarrau. Azukan egin duenik. Ez bada bintu partidua oso beltz jartzen beran izan. Ara. Egin dio. Halak. Urtenetik. Egin dio. Amairu eta Amasei. Bueno. Hordaz. Bai, hor da. Erne. Gaubekarekin. Dizu bezala du pilotaria da espizikoki bakarrik, bestela ere... Eta beren arma guztiek horrek aprobetxoko duz. Bai. Kartu urtenero dominetan buztu besti, ondo ez da, baina be horrek aprobetxo ingo du. Aukera burtsa bauko. Amairu eta Amasei. Esto, Lujani peloti holan pali gerrez eskapetan eskutik, Baina, zerretzen igual, pegamentu egia gutxitxo, Bai, eta batzutan pegamentu gutxi edo... Eta espada podure perabe, mobidu jaki igual. Hori pitzutzen da. Bai, zinta, ez da? Zintia, bai. Bai, eta gero ez bada palaren bihotzarekin jotzen pilota, askotan ertz xamarrarekin jota iez egiteko joera izaten du. Ikusliek eta etxen ikusteko, zelan ipintzen dan. Bai. Zartu da hori. Eta ikusleen artetik, jakina, mugitzeko. Hemen, dut azale askok, baidaki, zer ritmo komeni zaion. Kubako pilotariari, hor erratxinea eman palari eta ez dauterako presari. Hau, beste ritmo batekoa dira. Hone, beren partidu ingo daud. Zarata nahi buzu, baina nik... Lasai eman azen. Alde derra badago, Lujan ikusi edo Galan ikusi. Ark, ezin izaten du, ikusiko duzu, urrengo partiduan ere ikusiko duzu, Galanek ezin du egon. Tanto bat egin eta berala juten da korrika eginez, korrika txikinen
zakea egitera. Kontra joaztea etorri bina Bai. hain prestoten daia Bai. etateko. Oxen izazu bertuta baino eskerragoa. Ba. Beti martxa honean. 13-16. Hauekaren zakea. Luzegi. Hirugarren pasa, orain arte. Partidu honetan baina bi ahalegin segidan ez, beraz, faltarik ez. Orain arte. Gora! Hori pelota zuhoi indarraz etorri da, Bai. Eta pera nik uste buruz gehen pasatu nahi zuela. Ba. Aprobetxatu zindarra. 17-13. Gustura eman dio. Gaubekak. Baina, erabat gora joan zaio. Bai, hor pixkat agian behar duta ere bai. Ezker horma gainean zuelako eta pelota bizkor zetorrelako. Eta berriro ere, lautanturen aldea, 17 eta 13. Luján. Zakez. Lau baditu. Lujanek. Badoa bosgarrenaren bila. Orain zalantza izan du, zalantza eta zalantza ondorioz, pilota gora. Zer dan, erditzen geratzi ez batea Bai. ez bestera, Eta uste dut bietarako zela pilota ona. Bai aide hartzeko eta bai Atzin geratzeko. atzak gelditzeko. Hor, Bai, lehenengo bizi aurrera, gero pixkat atzera egin du, azkenen erdian eta ez azpi-espiti jotzeko, ez aide hartzeko, ez zertarako zaio gelditu. Luze. Eta hortan txestari ez batzen. Gaubeka. Bai, berak hori nahi dugu. Lehenengo Hiru lortu ditu baina. saki nahi dugu hor zeik erdire zazpire ipini. Ze badaki, oin be, 12 kuadrotik asko ningutxio egin guzo. Hortia, berak inguzo min. Gainean, baita hori ere, Lujan iriste bada. Egarra, zelan fundan. Aukera izango zuen baina. Gaubeka, Zelan botada pelotiana, Ojo honekin, Erne. Zelan fundan pelotiana, Bai. Eta Gaubekak eraman duena oso pilota gaiztua Bai. zen. Atzen nien sartu zuen puntia. Horri Pilota bera egin du. Lehen da biziko botean, zalantzarik. Bai, gabe. bai, bai. Hori zuzenean ere antzeman alizan du eta hor. Lujani. Ez dio denborarik eman iristeko. Mikain. Gaubeka, arkagailuan 15 eta 17. Armintzakoaren zakea. Luján. Orain. Ez du gozatu. Ondo Gaubeka. Horri ere emango dio, errebesez, pilota zabaldu. A ver, hor. Lujane Barbabikoa, kanpora. Lehenek esan dune, hori tanto ikusiko guruken, baitu ontsa botauzo, baina ez urtean ondo. Eta amazai, eta amazazpi. Ikusle asko dugu, hemen Gaubekak, Gaubekak, bai. Gaubekak. Hemen zale asko ditu. Badak zuen Gaubekak. Horlako partidu garrantzitsuak irabazten dituenean. Keinu berezi bat baduela. Eskua buru gainean jarri eta oljarraren gangarra balitz bezala. Bere lagun bati eskainita eta asko dira gaur hemen pilotalekuan hori ikusi nahi dutenak partida amaitzerakoan. Armintza ez da herria handia baina egun mordoa etorri dira ona eta hortxe du partidua berdintzeko aukera.
Eta, berdin du. Ederto. Botera neurrien oso pelotari hona da. Gabeka, domietan dau, baina ondo benetan. Baina ze esango duen, lehengo saki, amabit erritzen restu egin, ero amarrin zelako aldi duen gauek antzako. Begira, ze dotore, bere dormabikoa, botea eta sarera, amazazpina. Oin ikusiko Lujan behar, zelako materiala zein duen. Bai, orain ikusten da, pilotarian orden hemen. Claro. Gaubekak gora! Momentu txarri nahi da. Momentu honik ez da, baina hau ere benetan txarra zen ba. Hainbeste lan egin eta gero lan erdien aurretik partida berdindu. Baina gora joan zaio. Eira. Txapa hotzak hartu du Deportibo guztia. Amazazpi. Bere lehena atera behar romen du. Lujanen sakea. Amazorti eta amazazpi. Gaubekaren erantzuna. Hor da Lujan. Agotza dago horrein di pilota hau. Edarra pilota garak. Horrein Lujanek hori deko, hain indertu joten dago, espasa pelotin gane noten, ez da erreza hori pelotik eruten. Ez baitu demorarik ematen. Ez, moten demorai. Eta nola antzematen den pilota hau azkeneko tantutan ez dutera erabili. Horri emonen pixako. Bai. Emango dio honek. Zabalera. Ondo, Gaubeka. Lujan. Gora, Lujanek. Eta oraingoan ere dozena bat pilotak da eder ikusi ditugu. Bai. Horre. Borroka dute biliti ez horre hurri, baina ia. Zazpi bat hor txeixen diez. Zortzi. Baina segida jotakoak eta ederrak benetan. Azkenengoa. Saute bitu, Bai. Saute bitu, a ber, noa duen, baina ederto. La pilota zartu da goiko kamera izaten dugun leku horretan. Epaileak bertaraino joan behar izan du. Jasotzera. Gaubekaren sakea. Partido erdira hor txeraz. Hemen bat.Ake luze egia. Eta dirua parean gorri. Gaubekaren bigarren ahalegina. Garezte, agotxapena hemen. Duetik ez izan. A ver. Hori da gogoa zemot. Hori da gogoa zemot, pelotio. Haze zartada eman dio, garri-garria da. Garri-garria. Pilota baztertua. Sakea jakina, laburxiagoa izan da. Baina, zelako gustora ikusten da hori pelota zu hori,
bataren eta bestearen aldekoak, baina aitortu behar dago Lujanek pilota horrela astintzen duenean, pilota zalek guztiak gustora uzten dituela. Ez bakarrik hor aurrek alde hartan dauden horiek, hemen badakizue Deportibo Pilotalekoan gehien dakitenak atzekaldean egoten direla, lehengo pilotari hoiak eta urte asko daramatenak hemen, eta hoiei ere asko gustatzen zaie Lujanek ezkerrez gozo joten duenean pilota ze abiadura hartzen duen. Ja horrek goitik joten duzen pelota zuek eta ez da, eskaz, normalin eskaz akostumbrut hori pelota zuek joten ikusten hemen. Ze bera bakarri duko hori. Bai, pilota gara ezberdina da. A ver. Lujan. Gora. Agian falta zaiona zerbait aitzakiaren bat jartzeagatik da kontrola. Kontrola, da, egon da, ibilia partiduetan suabe erudeten horre pelota zuek goin joten funda. Bai. Baina behartan pilota jarri edo eraman besterik ez, ea zen gertatzen denez ez. Honek horrelakoetan eman egiten dio batari eta besteari. Ila. Eubekak. Hogeita bi eta beretzi. Labur esan nahi dut. Putotxo bat eixen bizan eurrien, ondo goteko peloti etopetan. Hori nahi dugu, Lujanek ez du gure pelota, ja, putxoa bizitzen ganien. Orduan kendu egiten du. Kanbizua. Pilota zenbat eta hotzagoa, pixu berean jakina mugitzen zailagoa da. Eta honi holakoa gustatzen ezkio, traketxo horietakoak. Ez que horren besok irtena ikusitzen normala da. Egindakoak amasei Lujanek, ondutakoak amabi. Lujan, arrola doa pelota hori. Tik, agindu egingo du. Bai, agindu ere. Horrek ez dauka, erantzunik. Horrek txaloak besterik ez ditu merezi. Sakea da, gaurkoan ere. Armari garrantzitsuena, ondo atera eskero, 10 bederatzetan gero pilota ona izaten da. Eta hauentzat pilota 6 kuadro parean beti pilota ona da. Begira orain ere nolakoa duen. Sake ona egin du. Azpitik. Baitxo hori. Ikaraga. Horren kontra ezin da juen. Bai, horre, momentu bat ibili da eurri nindeuz pare bat... Bai, baina bere partidua ez dago aurrean. Ez. Bera konturutu da barri do, amenatzen duela partidua. Eta berak errestasun duzeko horratzea botateko... Begira orain ere, zaztiko erretik jodu pilota. Pilota azpian jodu. Ez zegoen erabat ondo jarrita. Eta ara ere errebotean. Amaikara bototzu. A ber. Lujan, hori ere sakea da ba. Hori ere sakea da eta... Ez dakite zote denari oraintxe partidua usten. Sakez dagoeneko 6 ditu. Ez que betxu, non eta altzone, Bai. Atzen nien sartu jako eskerrera haintxe bertan. Lujan, hori ere sakea da ba. Ondo, Esteban Gaubeka. Arretakoa... Gainean, Gaubekak, Ormabikoa... Hori bere tantoa. Zerako tanto edarra. Hori Gaubekarena. Bera petxalo joltuz bara. Horretan maixua da Gaubeka. Eta zabaldu inda pelotia, Bai, hortira egin du pixat zabal aldera. Hala ere, goitik, eskumuturrari eraginez. Ederki. Beretan ederki, Gaubeka. Hoi, eta hogeita bost. Barri ontsen bidea, beste irutantu txuen bidea, oso
Beti horre partidu harindu, ja? Ondo Lujan, zen, zake resto erraza. Da zela mota duen, Hogeita zei eta hogei. Hortxe, daukagu mikrofono bakar eta ikustezak zuen bezala. Bakar. Vamos, vamos, esaten zuen bere buruari. Ez dauka honek animatu beharrik. Guztira, egun da hogeita mazazpi pilotaka da, marka gailuan hogeita zei eta hogei, eta hogeita amabostera da finala, egungo txapelduna. Hortxe duzue, gaubeka. Partido politiko niño. Zei tantoren aldea izan da lehen ere. Bai. Lujanen zakea. Politxa zakea. Oso politxa. Baita, duen aukera ere, eta errebotean jartzeko. Gainean. Orain Ermabikoa. Lujan. Tanto. Eta lehen esan duguna. Javier. Garbi daukala orain. Lehen aurren adexotu dut ez du esmatu. Eta orain garbia zuen berrez ere aurren usteko. Eta nahiago izan du atzera jo. Eta nik uste asmatzen ari dela horretan. Bai. Horre badaki. Eta bote txarra hartu da horre, Bai. Eta hor, aldatu egin behar izan du eta ez du buruarekin jo, formaldarekin edo jo du, baina kolpe ona ez. Hogeita zazpi eta hogei. Hartxe duzu Esteban gaubeka. Puntu pare bat lortze badu, astuko zaizkio minek. Honek egiten da minen dizuta. Lujan. Hori da zake hori. Ederki da. Horiek ez dira gadurako pilotak. Horiek dira, ez dugu zango eraman ezina direnik, baina ia bai. Zakez, zazpi. Ari da, bere ohiko zenbakietara iristen. Lujan. Era bat gozatu gabe, ondo, hori bai. Edarra. Hor bote lasterrean. Bizi jodu pilota. Hobekak. Hogeita bat, hogeita zortzi. Horentxe behar du, bolada bat. Armintzakoak, horentxe. Kolpea bota dio, horri ere, Lujanek baina. Alperrik. Bora. Hogeita bita, hogeita zortzi, Javier. Horrendi partidua dago. Bai, hemen pali gorideko, Irolo tanto, bai batea zeinbestera errez gertzen diez. Bai, eta ezin da esan gaubeka sakatzaile ona denik. Ez dauka izateko motiborik egia esan, arrazoirik ez dauka. Urtean zehar oso gutxitan ateratzen duelako. Baina pilota jartzen du luze, indarra hundirik eman gabe. Hala ere, mira nola dagoen partidu. Zakez, zazpi egin ditu Lujanek, 4
Bizkaitarrak. Baina partidua, 22-28 da. Ez dago beste golderik. Beste galderik ez da, ez. Eta lehenko sakie sartuko alez hor, amabi inguruen. Beren alde ongo etzeke, baina ja, boste dozei pasain deuz da ja. Eta bigarren laburrago atera behar. Laburro izeten da ja. Hau luzea ba. Orbabikoa, Azpira. Horre harrik eta juten da, baina... Orbabiko, Azpira, joan da jo. Gaubekari eta nik uste dut antoretan ikusi dugula hemendik aurrera zer izango den. Gutxienez, arriskatu egin dugula Gaubekak esakea bigarna luze atera du, gero Orbabikoa jo. Badaki, zarbaiten beharra duela. Kapora. Hogeita hiru eta hogeita bederatzi. Partidu azeran horrelakoetara nahiko ondo iritsi da Lujan, baina orain gero eta gehiago kostatzen zaio. Denbora gehiago behar. Egira, botea, metro erdi baten okerrarekin kontrakantxara. Lujan. Kanpora. Bueno. Ere, ez zen du beharrekoa. Ez. Pelota erraza izin da. Frontiz guztia atzea botateko ekin dago. Garbi. Zabalaldean zen eta horiek ez ezkoan beste gustatzen, baina hortik. Normalean, handia eman hoi dio. Hogeita lau eta hogeita bederatzi. Hor da, Ziduko unerik garrantzitsuenen gaude. Sei tanto gain bidez, berape, Barruan. Gora. Hogeita bost eta hogeita bederatzi. Poen pelota sodarra bai, Bai, pelota zaudia. Eta partidu bukaerara gertu xamarra urbildu ezkero, uste dut, orain arteko ikusita, ez partidu honetan bakarrik. Agian Gaubeka berak duela odolotzagoa azira botantu hori jokatzeko. Hori bai. Baina, oraindik aldea. Aile, gombida hor da. Hori zein da peligrosu, behin pasa epailek ematen badau, hori ez lukela jo behar. Ez, betxu inbe... Bai, gertu pasako zaio pilota. Baina... Oin lehenengo tantuetan, ondo da, ja, berotu bai izaz, da berotzeko eta ondo da, baina partidu amaitzen horra eskontu, ez mileki pelota segure epe. Segure bai, minendu zelik, Hogeita bost eta hogeita bederatzi, hori barruan da. Hori kanpoan. Hogeita zei eta hogeita bederatzi. Lau eta utxeko partziala. Eta haue... Lehen indabin berdinketaz hau ezin da konpara oinik ema dabe, Ez. Handen urdu dut danak. Bai. Total desberaina da. Hogeita zei eta hogeita bederatzi. Gaubeka. Hori barruan da. Gaubeka geraman. Lujanek esker horman jarri. Berea da aukera. Edarra pilotaka da. Ondo. Oso ondo. Gaubeka. Eta tanto. Nahiko egin da berutiaz, Nahikoa baina askoz gehiago, Javier. Nahikoa baina askoz gehiago. Hasi pilota eraman duen. Beira hor. Bere burua lurrera bota. Eta erabat behartuta, hala ere pilota frontizen jarri du. Eta orain jakina, orain ez da guatxeren aldirik. Orain segi egin behar du Gaubekak. Boladarik. Boladak etenik izan ez dezan.
Edo itxaropen horretan mintzat. Mojetxitakoa. Gainean ez. Txapara, da bota izu suabe. Gainean jarri nahi zuen. Bai. Ze jakin daue. Gainean jarri nahi izan du. Ez saben arungo. Bai, dotore jarri ere. Etzen pilota erraza. Hortxe, goxo. Txapara. Pelotien, beren veloziari aprobetxe huin dau, suabe bali binite. Errebez horrek asko balio du asko. Begira, ze goxo jarri dion eta pilota txapara. Gustora hartu du, txapa hotza, Lujanek. Eta 27. Eta hau genekien, tantoa egin bezain pronto Se pasako zen. atxeden alditxo hartuko zuela, hori dena den, gorko partituan ez da, ari gehiagi hartzen. Ez, beharra dago. Bastante garbi du. Neurrien barroan doaz gauzak dudarik gabe. Bai, ze sarritzen era ibetxako interesetan ritmo egaltzie. Gaudetak, eraman, Lujane, barroa da tanto, kanpora. Ya me partidu hon inon, Partidu hon inon ez da, Ez. Jakimio noen alde doia. Garai batean izan du, urdin itxura, baina gauzak aldatu egin dira eta Gorri aurrera, etorri da. Bi tantu, bi pelota suedarrak erunduz, gauekak, Bai. Gaubek amerituz os dagoen lekuen. Arroan zakea. Ai! Kanpora. Hori ere indartxu eta ondo jotako izan da, baina pilota kontrakantxara joan da. Ondo izahatak hemen, no? Berdin getatzen bada, hori ikusiko. Hemen dira, hemen zaratak. Gainean izan da, baina egurrera joan da. Ezin zaio gehiago eskatu final bati, ezin zaio gehiago eskatu. Ez. Emozioa, tantu gonak. Tantu batzuk oso burukatute doi ez. Eta horretaz gain, ikusleen artean dagoen garrori. Ederra, zaki, Barruan luzea. Txapara. Eta berdiketa. Oineruten funda da. Bai, oineruten funda. Kolpari usten ari da orain eta Lujanek agian ez dut hori egin behar. Beren jokoa segiru bidau. Nitako Lujanek. Bai. Baina mine egiten dio zaken luze honek. Bai, da asko barrez, ezin da kontrolo hori peloti hain errez. Beratik bai, baina amairuta amabi jarritik hori peloti ezin da kontrolo. Eta pentsa notu zara, aire eta harrapuk uste eta eurrin itximusten ni ezin da zaile gau. Hor joan, itzezu? 30 Ze buena bota eta neurrin itximutu zu gauekari errazen guzutantu berak. Beraz, berdiketa 30 eta orain aurretik. Gaubeka bera. Geratu itxago pelotien, aburtxe bat. Bai. Ollarraren gangorra ikusi dugu. Edo eta Antilletako pilotariaren poz ikaragarria. 31 eta 30. Lujanaz, garbi ez da, tantu ikema dau, bera peilik ez, errez... Baina... Zaketik hilik. Bertan genditu daiteke. Bai. Gera daiteke. Bere honetik ateratzen bada eta hozte bada pilota gora eta albora botatzen. Edo zer gerta daiteke hemen, 31 eta 30. Hortik emateko modukoa du. Gaubeka... Horre molto, zerdan. Emoneki zerdan. Zarto indendu berak. Bai. Oin ikusiko haber. Gero pilota enbesteko indarrekin ibili egiten da eta hor zentimetro gutxien okerra nahikoa da pilotariak hartu behar duen lekua ez hartzeko eta hori gertatu zaioa.
Ez du moten denbora, haigaitu hori moen ikusten da. Gorputzea Aldatzeko, etortzen jako eta ez tekizu denbora ikor. Hogeita maikena. Ze pelotari batek movimentuek ondo rekuperetan badauz, osea, rekuperetan deuena, gauek hau bera du da. Eta ez du moten denborarik. Hogeita maikena. Urte bukaeran ere. Zorionez, kalitatea eta emozioa ditugu Bilboko Deportibon. Urtean zehar izan dira partidu ederrak, baina hau ere ederra doa ba. Eta gainera Euskal Herriko txapela jokoan. Hori da. Lehen, Aldo, esan duen, saso baten, bueno, ontsi ustot partidu badaruela. Bai. Petxo, geatu da. Bai. Hor zeitanturen aldea izan du Bai. hirugarren erenean sartuta. Gano, pentsu, ja, beren ritmo hartu duela eta badoila. Erra saki. Sakea. Hori sakea da. Hogeita amabi eta hogeita maika. Bai, berak horraz pentseu bide dago Lujan esakiaz. Hortik emide bela minen dize berak. Bai, eta gogoratu Arestian duela gutxi elkarren aurka jokatu zutenean, 35 eta 32 amaitu zen norgehiagoka. Eta beraz, antzematen da bien artean, momentu honetan ez dagoela besteko alderik. Ez. Orain behar da, burua hotz eta zer egin garbi. Lujan, ez da zaketxarra hori ere. Iritsiko da Lujan, erraz gainera, eta horrek ez du bueltarik, ez itxuraz beita. Hogeita amairu eta hogeita maika. Zake honak zenbat balio duen, ez dago sinistu ere egiterik. Bai. Aneurri nintzitzota, Gustora, ez da buen horroa jogotaten ez. Ez. Ez da buen horroa Ez dut jogotaten botako duenik ere. Hor denbora izan du, pixat gelditu, gero erraz iritsi da. Eta errebotera, saiatu da hor. Gaubeka baina. Oso pilota gaiztoa da hori. Gaiztoena agian. Lujan ezakea. Gainean utzi du, iritsiko alda. Kampora. Hori da, txartu aiegu dalako. Bai. Ez dago, ondo aiegu. Lorde mandaikoa zuen. Zertanti normali pelota erreza izen da duteko, baina jabetxu. Bai, baina ia ordu bete partidua. Bai, da metro asko di esamete. Bai, hemen gertu ikusten da. Buenen bizoe kuadro bide. Kanpotik dena gertu ikusten da, baina luzatu da ba. Baina eta hori da, gero, aparte gizon hundiz da, gero hau. Hori da, noi, ibilin bida. eta orain epailari dio legortzeko lurra. Atxeden balitxo bat hartzeko ez zaio gaizki etorriko. 32 eta 33 artekariak ere ari dira lan piloa egiten. Gaubeka zai, epailak adierazi dio Lujani sakea aurkariak duela. Atera du efektu eta guzti, zarearen bila Gaubekak, Ormabikoa Lujanek, Ormabikoa Edarra, tantu ebenetakua. Garai honetan hori egin behar da, Javier? Hori itxeko eukin bida da, odola hotza, benetan. Odola hotza, hola bai. Odola hotza eukin bida, benetan horreta botateko, ze. Zakea efektu eta guzti, eta horrea, bera du. Ez da izen, kontrolo bida gero handik, Bai. Ederki egiten du jokaldi hori. Ederki. Gaubekak eta 33. Gaubeka. Hortik eman behar dio Lujanek. Kanpora ordea. 34 eta 33. Pilota erraza. Galdu du Lujanek. Eta pentsa. Aurretik da Gaubeka.
11 eta 14 pantola aurretik. Gauera. Eta horren partidua geldirik. Bai, partidua baina korreo egitxe pegatu inbidaz, hemen nik ustote diru alde hongo zala, hor Lujanek aurri hartu duen. Bai, nabarmen. Eta... Beren ritmotik urte marek gaueka zela partidu jatu duen, Bai. Suave hor. Segi bierraik. Ez dakigu, azkenean garaipena mintzara joango denala ez, baina hau pilota bihondia. Eta gaur ere erakutsi du, gauzak erabat aurka jarri zaizkio, baina jakindu gauzak okertzeto zenean eusten partiduari eta horregitik du aukera 35 garrana egiteko. 34 eta 33. Hor doia, a ber. Atera du, azken zakea, bere azken zakea. Gobekak, ederrak eta gau da, hori tanto da, 34 eta beraz. Eta zakia zoin kontu. Bai bat egarriz goko dut, da nik usto besti barriz joingo duela eurri nizitzen peloti. Suave. Erne, horrelakoetan gauza asko gertatu bida eta. Bai. Hau hona da zakitaten, baina besti lehen esan dugun odol hotzeko pelota eze da, eta kapaz da juadi botateko bertatik. Bai. Ez dezagun ezerra aurreratuko, edo zer gertu daitekelako, horrelakoetan zaketik falta ere ikusi hori dugu, zaketik tanto ere bai, errestoan tanto ere bai, baina ez zait iruditen, Javier, hemen dozen ardia pilotak ada ikusiko ditugunik. Ez. Da nik usto barrez gaueka bera bestala jungo pelota erreza itxikena neurrien, Ez. Ez da jungo hortik. Alba da sartu, behintzet sartuko da, Ez ditugu pilotak asko ikusiko. Lujanen zakea, zaketik falta. Aze amorru hartu duen Lujanek, normala da. Boti eitzo larre eurra izeko pelotia. Eitu Goldiarraren gandarra hor. Eta bi pilotariak elkarri ezarkatuz eta ikusleak gustora zaketik falta egin du Lujanek. Hainbeste lan egin eta gero negarra ere ez durruti Vladimir. Ez, ze ikusiko Lujanek pelotik eska probitzo, hor pasa egiteko behar zuen, baina pena da Lujani gertatu zaiona poza jakina. Gaubekak irabazi duelako, baina 34akoan beti zapore hori gelditzen da. Biak irabaztea nahi. Eta zelan dan partidu, Bai bata esan du, eta besti besan du, zer dengo da bien, pizkagora bera, da zenien urten dau, inok ez duena esan. Bai. Zake falta, baina eta zelan barrez. Begira, pegi gelditu zaion Vladimir Lujani, pilotari bikainoni. Aztenengo tantuen, berak esan gado, edartu eta zenibili, eta aztenengo tantuen. Bai, eta zakez zortzi eginak zituen, baina azken horixe behar eta azken horretan kale. Beren arma ikonenaz, kale. Horixe daba kale. Hortzi dituzu datuak. 10 tantu zakez Gaubekak, zortzi Lujanek, zakez 3 falta Lujanek ordea. Hor, alde hundia gonda. 25 egin ditu Lujanek, 18 galdu, 17 egin. Zortzi galdu Gaubekak. Eta esan behar da, pina, bigarren mailako txapelketako partidua ere jokatu dela. Hor, bigarren posto lortu du Urkijok, esan estela bere honean etorri, lepoko minez etorri da, eta azkenen 29 tanto egin ditu, baina... Baina eize vuelta botu edape, Bai. Garaipena bigarren maila honetan Imanol Bilbotarrak lortu du, pilotari gaztea, etorkizunekoa, eta hurrengo urtetan ikusiko dugu mutil hau. Hemenetan bete maila erakusten, hotxe duzue, Aitor Totorika buena, Eusko Baskeko presidentea, berak ezarri dio txapela.
txapelketari dagokienean. Eta lehen biziko mailari dagokienean, ikusi berri duzuena. Txapeldun orde, Lujan. Ez da jentik ezatuko, ikusi da partiduaz, oso partidu, tanto horretik batzin da esan partidu darra ezin da. Lujan, urrengo batean beharko du, baina zaila izango da Lujanek hori ahaztea. Eta iaz bezalaxe, beste era batean baina iaz bezalaxe, txapeldun Esteban Gaubeka Armintzako pilotaria gaurkoan agian meritu are eta handiagoa du. Gauzak beltz jarri zaizkio, beltz, baina ala ere jakin du etxigabe aurrera segiten. Benetan bai. Txema Olamit Etxeberriak jarri dio txapela, Euskal Herriko Pilota Federakuntzako presidenteak, eta beraz pozik Gaubeka beste urte betez txapeldun da. Bueno, hause finalak eman duena, bukaera emozioz betetakoa izan da. 11 jokaldi ederren eman ditu partida honek. Azkenen 35 eta 34, eta guk beste baten eskaini behar dizuegu, iragarkientzat hartutako tarte txiki baten ondoren. Bertan, beste post pilotaria hundi. Justo eta Galan batetik, Urkia, Torre eta Rekalde bestetik. Honek emozio hundiak ekarri dizkigu, ea hurrengo partidua ere urtea dotore bukatzeko ederra gertatzen zailu. Beraz, iragarkiak eta horretxak.